zure aldeko aldabia, ezerezaren pareko egin baninduzu. Baninduzun, barretu. Zuk egin induzun ezerezko pareko, eta orain, are ezerezko hauan naizenean, nola egingo dunik zure aldeko aldabia. Zergatik nahi. Eta atakontatik ateratzeko bide bakar-bakarra da, zergatik ez neri ulertzen zaiatzen. Zergatik neri? Destinua, angoikoak, alabearrak, patuak, nahi desuen guztiak, izendatu nahi, eta gaxotu nahi. Okatu egin zait. Taz, baina zergatik ez zitarian neri tokatu behar. Eta zergatik ez zitarian neri tokatu behar horretan, dago oinarrian suprimenduaren existentziaren galdera. Edo gizakion suprimenduarekin ere konbibitu behar. Minarena, ez dakit, zerak literarki zintatuko dudan, aiztatuko dudan, baina obiak iranek zuzenduko dut bere baita esaren esan. Minarena beste, nahi zorionarena ez da horrela. Minarena beste, minarena beste, nahi zorionaren. Naiz zorionarena beste. Ba hori, minarena naiz, zorionarena beste. Eta orduan, hor, esaldi horre laburbeltzen du, nolabai aldaketa hori. Liburua, galdera hori gaixo batek, zergatik niri, zergatik ez niri, galdera horren artean, bi horien artean, denbora asko dago. Gaixotasuna asumitu arte. Gaixotasuna onartu edo eramaten ikasten hasi arte. Ez da egunetan egunetako prozesua, askoten izaten da asko zer prozesu luzeagoa. Eta kronika, Tamariren kronika, da hain zuzen ere, bi galdera horien artean dagoen prozesua.